jainkoaren espirituak gidatzen dituenak, jainkoaren seme alaba dira. Zuek ez duzue hartu esklabu egingo zaituzten espiritua. Eta espirituaren bidez, aba, hau da, aita, esanez, hots egiten diozue jainkoari. Eta espiritu santua dela hausnartuz, presta egitezen evangelio entzuteko. Aleluia! Ekonomia krisiagatik lanik gabe gelditu edo larritasuna pasatzen ari da. Oin berrota mar bai. Berrota mar, kiki, kiki. Intentzial de ba. Hallo. Thank you.